Bueno, egunon, denei, milesker etortzeagatik, gaurko prentsaurrekoa deitu dugu Baztango Batzar Nagusiaren izenean, ba, azkenengo astetan, bai Elizondoko alkateak eta bai Baztango alkateak hartu ditugun mehatxuen aurrean gure iritzia emateko, eta, bueno, ez bakarrik guk baizik eta Baztango herri guztietakoak, ez. Orduan, Anizko alkateak irakurriko du eta gero nahi baduzue galderak erantzungo ditugu. Azkenengo hiru astetan Elizondoko eta Baztango alkateak hiru mehatxu larri jaso dituzte. Azkenengoak atzo berian. Baztandaren biltzarra egunean eta herriko bestetan ikurrina eta eskola presoak etxerateko banderolak jartzeagatik eta Espainiako bandera ez jartzeagatik. Gertarera larri honen antzinean, Batzar Nagusiko kideak hauxe adierazi nahi dugu. Mehatxu hauek onartezinak egiten zaizkigu. Ez baitira alkate hauen aurkako mehatxuak bakarrik, baizik eta beraiek ordezkatzen dituzten herrien aurkakoak. Beraz, baztandar guztien aurkako erasoak dira. Ikurrina, eskualerriko ikurretako bat da. Baztandarren biltzarra egunean eta herriko bestetan urteetan erabili izan dena. Eta baztandar gehiengoak herriko ikur bezala hartzen duena. Nafarroko gobernuak ere ikurrina jartzea debekatu nahi izan du, eta udala auzitegietara eraman du ikurrina jartzeagatik. Eta aldi berean, arrotza eta irangarria egiten zaigun Espainiako bandera jarrarazi nahi digute. Eraso hauen aurrean, Baztango Batzar Nagusiko kideok, baztandar guztiok animatzen ditugu, ikurrina eremu publiko zein pribatuetan jartzera, eta herriko bestetan gureak diren ikurrak erabiltzera. Agrupación de Nacionalistas Navarros delako taldeari jakinarazi nahi diogu Baztanen ez dugule jarrera fasistarik onartuko. Eta eraso hauen aurrean indar gehiagorekin arituko garela fasismori gabeko herri bat eraikitzen. Hori da Batzar Nagusitik egiten dugun adierazpena, azaltzeko orain dela hiru aste edo hartu genuen mehatxu bat, bai Elizondoko alkateari zuzenduta eta bai Baztango alkateari niri. Eta bueno, joan den egunean aipatu genuen mehatxu horiek nolakoak izan ziren, gehien bat ikurrina jartzeagatik, Euskal presoak Euskal Herrirako banderolak erabiltzeagatik eta bandera espainola ez jartzeagatik. Orduan, atzo berriro hartu dugu bertze gutun bat bertzearen antzekoa, postaz eta bertze bat posta elektronikoz. Orduan, gaur joango gara berriro salaketa jartzera komisaldegira eta bueno, pues, alde batetik Grupo Nacionalistas Navarros edo izenarekin egin den bigarren mehatxu hau are gogorrago da, eta bueno, irakurriko dut pixkat ideia egiteko ze terminotan ari garen. Orduan, hor banatu zaizuen nahi baduzue kopia bana hartu, baino azkenengo partean erraten duena da, bueno, no habéis cumplido las condiciones que exigíamos para anular la ejecución a la que se os ha condenado por mayoría total de nuestro grupo. Vamos a ser más piadosos que ETA y vamos a daros una, solo una y última oportunidad de que sigáis vivos. Para ello tenéis que cumplir en rajatabla las siguientes dos condiciones. Cumplir la ley de banderas y, por supuesto, totalmente prohibida en el ayuntamiento la ikurriña, como así cualquier tipo de reivindicación política. En ninguna festividad o celebración de cualquier tipo, en los pueblos de Baztán serán colocados banderines o banderas con la ikurriña o cualquier tipo de reivindicación política en la vía pública o en edificios públicos. En el momento que una de estas dos condiciones no se cumpla, ya no habrá más oportunidades a partir de ese momento y cualquier día seréis ajusticiados ojo por ojo y diente por diente. La fecha para que se cumplan estas condiciones entrará en vigor el 26 de agosto de 2013, lunes. Orduan, bueno, hori da atzo hartu genuen gutuna, badago bertze bat posta elektronikoa iritsi zena, erraten duena la bandera española es obligación que ondeen los ayuntamientos y si no cumplir la ley no actúa, siempre hay quien se toma la justicia por su mano. Me alegro de las amenazas recibidas, al menos que vayáis acojonados por la calle. No espero que os maten,
no soy tan hijo de puta como vosotros que jaleáis a los de Tarras, me conformo que aunque estéis acojonaditos y sorprende, yo creía que los buenos vascos no conocían el miedo. Orduan hori da, atzo jasotako bi, azkenengo bi mehatxuak.